Gaur egun, zirikatzeko, irri egiteko, madarikatzeko, edo txisteak egiteko, erderara jotzen ote dugun beldur naiz. Ez dakit euskeraz koplarik egiteko, graziarik edo ahalmenik dugun, baina oraindik ahuldadeak ahuldade. Etxalekun, euskararen transmisio katea ez da hautsi. Naiz eta zaharrenetik gazteraino soka zipristenurik badago ere, etxalekun euskerazko soka ez da inoiz etengo. Harro sentitzen naiz. Horrela naiz. Euskalduna naiz, euskaldunak dira nire gurasoak, nire senideak, nire famili osoa. Euskaldun herrian bizi naiz, eta euskara da nire hizkuntza beraz, euskalduna naizela esaten didatenean, bai, evidentia da. Aldiz, espainola naizela esaten badidate, gutxitan gertatu da, baina zerbait administratiboa dela, pentsatzen dut eta sentitzen dut, ez? Horrela jartzen du nire deneian, baina ni zer naizen, nik esaten dut, eta nire bihotzak agintzen du. Ni euskalduna identifikatzen naiz, eta horrela naiz. Agur! Iletzako eskela eskalantza dira. Niretzat lehenengo gauza nire hizkuntza da, etxeko hizkuntza, herriko hizkuntza, gure hizkuntza da. Orduan, importantena da, beste edozin hizkuntzak bezala balio duela
komunikatzeko, bestekin egoteko, jendeak behar dugu hizkuntza bat, bestekin komunikatzeko, eta nire kasuan, hemen jaio bai naiz, eta hemen hazi bai naiz, nire hizkuntza euskara da, eta orduan, euskaraz komunikatu behar dut, euskaraz norbait izateko, euskara beharrezkoa du nik. Bestela, ez nitzateke ni izan. Irakasle on. Hartu arnazea, astiro. Hauek ere merienda irabaziko dute, bai botilek. Hasiko naiz? Bai. Zer sentitzen dudan esate datean euskalduna naizela, harrotasun puntu bat, ala naizelako. Euskara eta ni berezi ezin garen gauza bateak gara. Biak elkarrekin gaude. Harrotasun puntu bat, zen gu bizi dugu euskaldun izate askotan, lehen esan dizudan bezala, estres linguistiko batekin. Beti beldurrez, euskaraz hitz egiten baduzu, nola hartuko zaitun urrengoak, nola ikusiko zaitun, euskaraz hitz egiten hasten bazara, batzuk gaizki begiratzen zaituzte, badirudi orain gaina modan jarri da, zuk inposatzen duzula euskara esatea, beraek inposatzen dutenean, beraek elebakarrak direlako, inposatzen dute gu erderaz egin ahal izatea, beraek elebiduna balira, bakoitzak hitz egin genezake nahi genuen hizkuntzan. Euskalduna izatea oso pozik sentitzen naiz, esaten baiet euskalduna naizela. Oso pozik ala naizelako. Eta ala sentitzen naizelako, erabat. Eta hola, ez dakit, zer gehiago esan, horri buruz. Zuk ezagutzen duzu Ruper Ordorikaren kanta? Zaindu maite duzun hori? Bai, eta zer esaten du, ez da? Inorketzidan esan, euskaldun izatea nekeza zan. Esaten du ez, nekeza da, baina alde batetik, hori. Pospozik sentitzen gara, euskalduna garelako. Bueno, nik ez dakit zer egingo nuke euskara gabe. Ez dut inoiz egun bat pasa euskaraz hitz egin gabe. Eta uste dut lagunak eta pilotaren afizioa galduko nukela ez banekien euskaraz hitz egiten. Bale? Esan zuzte, esan behar dudan. Zena ezin plantxean. Zein da plantxa horrekin arropa lixatzekoa? Elen da eze, brasa behartzozo. Brasa hundetzuk, harto palaeken eta bota plantxa emarrena. Kamiseta de ez, baina, más bien gainekoa, mantela bat bale mazinun, uede bai, pañuloak bai, soinekoak bai, da atorrak bai. Amai ekuseta, ikase, gero, aurreko ekusiz ikasten da, nola egiten den, 15 urte. Nola hiltzen zen, belaken da altzuin bezala, da geho argi, argi indarra etorrezenen, ugulune ordeina da.